ikusi zaitugu hemen QR-ekin nobedade begira, zer begiratu duzu? Euskararen zurekin baina bakarrik. Eta zer iruditzen zaizu, bagun hau egotea hemen, nobedadeak ikusteko? Pues oso ondo egia esan da, gustatu zait asko ideia hau, ezagutzeko abesti berriak eta hori. Ego zaitugu hemen, QR egune honetan nobedadeak bilatzen, zeuen nobedadeak, zeuen berritasunak? Bai, harrituta geratu naz, fijatu naz eta hor zegoen gure portada, diska portada eta joan naiz ikustera eta bai, hori jartzen baduzu, diskako abesti batera eramaten zaitu eta ondo, kuriosoa. Ideia moduan zer iruditzen zaizu? Oso ondo, ze behintzat holan ezagutu aldituzu hemen salgai dauden diskak edo, eta oso aukera ona, eta interesgarria. Promo pixa bat egingo dugu. Zuek zarete? Gu gara Frakture eta Bilboko transkore talde bat, eta ongo gara musika zuzenean estandean gaur 6etan. Eta viniloa hartu nahi baduzu, 15 eurogatik, han daukazu hori. QR-ek informazio asko moten dago eta asko lagungarrixe da. Eta hemen gainera panel hau oso idea hona da, hemen daukizue, hemen da suposatzen dut dana dauela hemen, edo node danak, eta orduen horrek errestuitzen zaitxu, eta baina tentazioa da hor bat eta bestea, mentxe, liburuak eta diskak ikusten barik, QR baten aurri egotien, pora guztixen, hori besta, baina apur bat hemendik eta apur bat hortik, eta... Aurikularra jarri eta mentxe geratzeko moduan, Bai, suposatzen dut ja ontsi etorri naz, eta suposatzen dut musika horti dauela, eta gaur oso ondo ikusten da, oso erretz ikusten da, eta bizarre banator lagunekin, eta ikusiko beha saltzi apur bat, hori be politxizaten da. Bai, pizkat ikusten zela funtzionatzen da QR-en asuntua eta ze ikusi dike, ze entzun daiken bertatikan. Erraza? Bai. Mobiakine pizkat ibiltzen baldin basa normalean, errez ere heltzen da, bai. Orain ze asmo, arratsalderako? Ez dakit, pizkat ikusi zegoan eta zeo ze erosten duen, eta kultura pizkat etxeako eraman. Hementxe ikusten zaituztegu liburu artean, hemen daudelako pilatuta, aurtengo nobedade gehienak edo denak, ze iruditzen zaizue? Importanti eta egin berreku ez, hola aukeri dau dana bate ikusteko, produzizu gero eta ondixo da, eta galdu egintzenke hainbesterekin. Orduan ondo dau danak, argitaletxe danak bate aukitzi, behiratzi eta hola, derrigorrez postu bili berri gabe, eta gero ja jungo zea, nahi zunekure. Ja, ikusi dozu zerbait hola gura dozuena, erosi edo begiratu behintzat? Bai, jakina, baina, momentuz, sí. Hombre, lehenengo egune da, orduan gaurko da behiratu... Poliki, gongo gara eta bai.